han salatzen zutena. Plazetako kantari. Ko, mintzatu nahi dugu gaukoan. Baina ardura, baiko izateko, ezetza botatzaileakin behar da. Ezetz, eraiten diogu, menpekotasunari. Eta ezetz, eranen diogu ere, abertzaleen zatiketari. Guk, ez dugu abertzaleen arteko lehiarik nahi. Guk, ez dugu liskarrik nahi. Guk, ez ditugu indarrak gure arteko hikamiketan galdu nahi. Gure indar guziak behar ditugu. Ez baitaude sobera. Zatiketa, etxaien onerako da. Eta guretako, etxekalte. Independentziaren bidean, urratsak emaiteko, edo, nahi izan ez gero, eskualeria herrigisa bizi ahal izateko, eskualeria maite dugunen elkarlana beharrezkoa dugu. Abertzale guzien indar biltzearen alde, deialdi argi eta zuzena, gaur, luzatu nahi dugu. Alderdikeri guziak, bazterera utziz. Independentista guzien, bazearen alde. Ez da, zon gehiagoka lehiaren tenorea. Baina, batera lanean hartzeko garaia baizik. Independentziari argi berdea emaiteko, argi berdea eman behar diogu ere auzolanari, gure arteko indar bilketari.